Gernika Lumoko udalak bidebusaren gaueko zerbitzua jarriko du martxan Andramari eta San Roke jaietan. Irati Martinez Agirrezabala berdintasun eta herritarren partaiditzarako zinegotziak adierazi duenez, jaietan jende asko irtetzen da eta garraio publiko erabiltzea ezinbestekoa da euren etxetara ibilbide segurua bermatuz. Gainera, 2019an izan genuen lehen esperientzia oso ona izan zen eta horregaitik ekimenarekin jarraitzea erabaki dugu. Horixe Irati Martinez Agirrezabalak esandakoa. Horrela, udalak zerbitzu hau gaitu du abuztuaren 13tik aurrera, 18 artea. Gaueko 10etatik 6etara, goizaldeko 6etara jardungo du zerbitzuak. Orduro izango da zerbitzua. Halaber, geralekuak eskatu ahal izango dira bidaiariek hala eskatzen dutenean, bizilekutik edo joan nahi duten lekutik gertuen gera daitezen. Zerbitzu horrek emakumeen errealitatea kontutan hartzen du. Izan ere, taldean doazenean horrelako erasoak gertatzea zailagoa da, horixe Agirrezabalaren esana. Horrela, tarteko geldialdi bat egin nahi duten pertsonek aldez aurretik jakinaraziko diote gidariari zein lekutan jaitsi nahi duen. Horrela, adierazitako premian oinarrituta eta puntuak erabiltzailearen bide segurtasunerako arriskurik ez dakarrela kontuan hartuta aukeratuko da puntua. Zinegotziak azpimarratu du politika publikoak genero ikuspegitik bideratu behar direla eta xedapen horrekin segurtasunean irabazten dela. Hala ere, ibilbideak eta ordutegiak udalaren webgunean eta udalaren sare sozialetan egongo dira eskuragarri, Twitter, Facebook eta Instagramen. Bueno, hortuan bebai, oin dela 2 urte moduen, gautxoria jarriko dugu Gernikako jaietarako, danok nahi dugun moduen, segurtasune bermatzeko eta garantizetako egingo dugu iniziatiba hau. Eta udaletxeko sarien eta sare sozialetan bebai jarriko dugu ordutegizek, puntuek, nondik pasatuko den autobuse, baina jakin deizuen ja, gabeko 10etatik, oseko 6etara aukingo dugu, gautxoria Gernikako jaize guztizetan. Indarkeriaren aurkako kontzientziazioarekin jarraituz, bestalde, udaleko berdintasun sailak Andramari eta San Roke jaietan ere indarkeria sexisten aurkako informazio guna jarriko du indarkeria matxistarik gabeko jaiez gozatzeko. Horretarako informazio gune gisa karpa bat jarriko da Saraspe plazan, herritarrek indarkeria sexistez kontzientzia har dezaten eta emakumeek euren burua defendatzeko eta erasotzaileek jakin dezaten ez direla libre nahi dutena egiteko. Edozein erasok erantzuna izango duela. Informazio estana abuztuaren 14tik 18ra egongo da zabalik, iluntzeko 7etatik gaueko 10etara, era berean bizipenak, iritziak eta interesak partekatzeko eta zalantzak argitzeko baliabideak egongo dira, baita laguntza eta sororitate aizpatasun gunea sortzeko ere.